Atzo Inigo Urkulluk eman zuen mezuan, nik gabeziak atzematen ditut. Oro har ez nahikoa izan zen arlo guztietan, ez? 3 arlo aipatuko ditut berak aipatu bezala zen, lehena da ekonomikoa, borondate honeko hitzak dira, baina hitzei egintzak gehitu behar zizkie, eta horren ikusi dugunagatik akordioak aipatu dira, baina ez da aurrepausurik eman akordio horiek lortu ahal izateko. Beraz, guztiz ez nahikoa alde horretatik. Gero, normalizazio politikoari dagokiola, ikusten dugu horren urtebete pausu handia eman izan zela aieten, eta urte honetan EAJak bestelako politika eraman izan du, hau da, epeldu egin da, bide horretan, eta uste dugu iparraldean eman diguten irakasgaiari eutsi behar diogula, eta hegoaldean ere alderdi guztien arteko akordiotara heldu, eta urrun ikusten dut hegoaldeko egoera iparraldekotik arekin konparatuta. Eta hirugarren mezua, Inigo Urkulluren mezua izan zen autogobernuan sakondu behar dela. Eta uste dugu zeharo ez nahikoa dela autogobernuan